Elkarteratzeak egin dituzte Gernika Lumoko eta Bermeoko osasun zentroetan kalitatezko osasun publikoaren alde azaroaren 12an Bizkaian deitutako grebaren atarian. Hain zuzen ere, sindikatu guztiek deituta, Osakidetzan greba egingo dute datorren astean osasun publikoak dituen egiturazko gabezi larriak salatzeko. Deialdi horren atarian, elkarteratze ugari egin zituzten atzo, adibidez, Gernika Lumoko ospitale aurrean mediku, erizain, auxiliar eta larrialdietako ambulantzietako langileak bildu ziren eguerdian, prekaritatearen aurrean akordio berri baterako negoziaketak eskatuz. Arratsaldean berriz, osasungintza publikoa defendatu lelopean, hainbat herritar hurbildu ziren osasun zentroetara langileei euren babesa erakutsiz. Herritarrekin batera, hainbat eragilek egin dute bat, besteak beste pentsiodunen elkarteak eta Gernikako ospitala OEekin orain plataformaren ordezkariek.